Erabaki, aldatu, erabaki ezkerra, erabaki Euskadi, erabaki eskuina. Etorkizuna zure eskuetan da, gidoi aldatu. Aldaketa orain da, ireki, bozkatu erabakiko duena. Erabaki ongizatea. Ez da Trainspotting, baina erabaki bizitza. Erabaki etxe bizitza, aldatu erabakia, erabaki aldaketa. Zeinen ederra izango den, badakizu egia dela. Belarri Jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Kaixo, ongietorri berriro ere Jon Maia inoiz gonbidatuko ez dugun podcast bakarrera. Ongietorri Belarri Janaren bigarren saiora. Gauda apur bat urduri, Martin. Gauda apur bat urduri eta gauda apur bat espektantere bai, haber zeintzuk izango diren reakzioak. Lehenengo programa argitaratu genuenetik, ongara pilatzen zeintzuk izan diren reakzio orokortuenak, eta ekarri dut zelkapen bat eginda, sarre sozialaren arabera oso desberdina izan delako. Nik TikTok ez nuen ezagutzen, eta lehenengo aldiz eukidu kontaktu horrekin. El inframundo, El inframundo. Instagramen, jende guztia, abuenas, hori da esaten dena. Hashtag amaka, eta rolloa, jende guztia rulatzen, Belarri Jana, nire podcast gogoko dena, ez dakit zer, apurat favoritismoarekin, eta gero, Twitterren, haterrak. Jende guztia nire aurka, alabezen kontuaren gatik, arrazoiarekin neurriren batean, baina, deitzen, ezakit norbaiten maketo ditu. Jendera ere, bai, azeratu da erderakaden gatik eta. Hori da. YouTubeen, horlako Max Mix bat, komentario salau asko, jarraitu horrela, mesedez, komentarietan eta zuzentzen Fukuyamaren kontu guzti horiek eta gero TikToken nik nabaritu dut giroa oso tenso dagoela. Hasieran, ez genuen japatu dizut, osorik. Ez genuen jarra itzailerik eta hasi ziren bizitak sortzen, gero jaitzi ziren, gero azkenengo reel batekin bizitek asko egin dute gora eta lehenengo aldiz komentarioak zeuden. Eta esaten dut tentzioa zegoela, porque lehenengo komentario zen, nik irudikatzen dut, pertsona deskriziatu bat, idatzi zigula, lau galdera ikurrekin jarri zuen, baina zer dimontre da hau? Ezin zuen ulertu, lehenengo podcast euskeraz, ezin zuen ulertu. Ez nik uste dut egin dugu lapur bat intrusiboa, de repente salto egitera TikTokeko mundura podcast honekin. Eta gero beste galdera tenso bat, Peiorekin egin nuen promo horretan, jarri zuen, Elorrizotik trena? Galdera ikurra. Orduan, ikusita erreakzio ere joku apur bat ematen dutela, eta, bueno, harrera ona izan dela orokorrean, ez? Pozik gaude esango dugu. Uste genuen kaina handiago egon zela. Nik nahi dut kaina apur bat, no? Hori da, ausartu kaina apur bat gehiago botatzera. Eta daukagu gonbidapen bat ikus entzule guztientzako, eta da, animatzen bazarete, sekzio berri bat sortuko dugu guztien artean, zuek bidali argazkiak, aurkitzen dituzuen agortik, itzegin ditugun gaiei buruz, itzegin alditugun gaiei buruz, edo argazki horiek Humans of Late Capitalism edo horrela, aurkitzen dituzuen txorakeria kalean, pintada raroren bat, egin zuek ere pintadak, kartelak, alako txorakeriak bidali, eta agian komentatuko ditugu, ez bazaigu bazten edo gai bagara lotzeko. Edo norbaitek bidaltzen baditu. Hori da, espero dugula baietz. Gaurko zaldiz, ez dago hori, eta gau gai nahiko importante bat. Importantea gaudelako nahiko urduri. Zergatik, egon batzutan gure bizitza aldatuko duelako. Guztiz. Izango gara zoriontsuak bat batean, eta gizadia oso egongo da eskutik oratuta, dantzatzen. Den aldatuko. Imagine de John Lennon. Imagine de John Lennon jarriko dute eskola guztietako altavozetatik. Zer da datorrena? Datorrena dira hauteskundeak. Orduan gaur izango da, hitz egingo dugun gaia, hauteskundeak. Badatozelako eskolek biltzarreko hauteskundeak. Osondo. Jarriko dugu hau. Hauteskundeen eskutik, batean ematen du 4 urterik behin jendeari pizten zaiola interes apur bat politikarekiko, politika instituzionalarekiko, aurrekoan hitz egiten genuen horren inguruan, eta batean datoz promesak, datoz esloganak, datoz nik askotan oso ondo ulertzen ez ditudan hitzak, osea ez dakit zer den industria politiko aktiboago, banatzaileago, zirkularragoa, baina bueno. Eta datoz promesa, datoz kampainak, partiduen inteligentzia guztia jartzen dute, gero aztertuko ditugu kanpainetako hainbat elementu, baina nahiko genituzke azpimarratu lehenengo zati bezala, eta guk planteatze aldera norabiteko kritika politiko bat, bi kontzeptu, etengabe agertzen direnak ia alderdi guztien kanpainetan. Direla aldaketa eta erabakia. Aldaketa ikusten dugu PSOEren
cambiar el guión horretan, la película de la vida. EAJak ere jartzen du indar berria, Hori da. Bilduk aldaketa da orain, ez aldaketa orain da, bueno, ez dakit zergatik dagoen esaldi horrela estrukturatuta. Ja, erabaki, bai hori da. Euskadi berri baten programa, Sumarrak ere esaten du, alde batetik aldaketa, gero sakonduko dugu, eta gero bestetik dago erabakia. Eta Podemosek esaten du erabaki eskerra, PNVek esaten du erabaki Euskadi, eta gaztelaniaz elige bienestar, horrelako, bueno, sinonimo moduko bat. Eta ez da kasualitatea justo aldaketa eta erabakia bezalako terminoak egotea alderdi guztien hitzetan, porque hain justo jokatzen ari garena da ziklo politiko-ekonomiko berri baterako sarbidea, eta ea nor moldatuko den hobeto datorren ziklo horretara. Hori da azken finean hauteskundetan jokatzen dena. Eta ez dutena esaten. Porque ikusten dute guztia aldaketa erabakia, PSOK de hecho esaten du vota al que decide, ya, como alako meta erabaki bat, erabakiko duenaren erabakia. El futuro está en tus manos, esaten du Bildu ere gaztelaniaz. Orduan, sortzen duten testuingurua da hori. Zerbait dator, zerbait handia, denok hartu behar dugu parte, eta lehenengo aldiz, edo zuk esan bezala, noizean behin, derrepente gure hitzak zerbait balio du. Eta exigitzen digute parte hartzea. Orduan, sakonduko dugu bi termino hauetan, alde batetik aldaketan eta bestalde erabakian. Aldaketari dagokionez, da asko errepikatzen ari den gai bat, ematen duelako, PNV eta PSeren legedia dagoela kolokan, eta lehen aldiz Bilduk daukala aukera benetako eraldaketa bat egiteko, egoera benetan hobetzeko, eta horrela saltzen du bere buru. Nik uste dut aldaketa dela oso kontzeptu erabilgarria politikan, orokorrean bizitzan gustatzen zaigulako aldaketa. Eta nik honetarako pizza kongelatuen adibidea ekarri nahiko nuke. Ni ez naiz aditua pizza kongelatuetan, baina naiz nahiko zalea, esango dugu. Eta askotan jendeak galdetzen dit, zein da zure pizza kongelatu gogokoena? Eta nik daukat zerbait nik uste ez dena erantzun honena, edo gutxirez nire pizza kongelatu jalearen esperientziatik, eta da aldaketa. eta egia da, ez da hobeto buitoni edo kasatarra edia, honena da, lehenengo bat, eta nekatzen zerenan bestea. Eta aurkituko dizkiotzu gauza honak besteari, baina aldaketan dagoakoa. Eta horrela, sostengatzen da, bipartidismoa historiko gire bai. Eta horrela justifikatzen da, jendearentzat erakargarria egitea, oposizioan egon dena, eta horrela elikatzen da, etengabeiko aldaketaren asunto guzti hori. Baina zer dago fondoan aldaketaren hor funtzean? Nire egiten bastante debatean zegoela testuinguruaren irakurketa guztiz interesatua. Agertzen zen EAJ eta PS esaten, testuinguru oso honean gaude, Euskadi oso ondo dago, eta derrepente agertzen ziren Bildukoak esaten, ez gaudela oso ondo, Sumar ez gaudela oso ondo. Orduan, lehenik eta behin ja dago egiarekiko konpromesu esa. Bakoitzak egiten du testuinguruaren irakurketa alik eta interesatuena. Batzuen ustez mundua doa de puta madre, eta besteen ustez estamos en la mierda. Bere faragarri da PNVko esaten rollo, hau aldatu behar dugu ez da gizir, eta haiek dramate haien dinastia arekitzen Jurianetik hamarkadak. Ematen du lehenengo alde izan baitu daitekela EAJ eta PSren dinastia, eta horren aurrean agertzen dira salbatzaileak, agertzen dira profeta mesianikoak, agertzen da Otxandiano. Momentu mesianikoa. Hori, eta kokatzen da panorama politikoan alderdi interesgarri bat bezala, benetan asetu ditzakenak kapitalismoak behar dituen behar berriak Euskal Herrian. Eta saltzen dutena da aldaketaren asunto guzti hori, eta de hecho Ernaik hor betetzen du ere paper importante bat, aurreko hauteskundeetan adibidez, dena aldatzeko data, edo alako zerbait zen nahien lema, hauteskundei buruz, eta hauteskundeetan Bildurentzako botoa eskatzen. Eta gainera Otxandianok egiten du kritikotasun puntu batetik, ez delako guztiz katastrofista, ez da ere triunfalista, baina egoera aztertu behar da, ikusi behar dugu zer gertatzen ari den, azten da botatzen, esan ditudan hitzak, politika industrial zirkularragoa, birbanatzainagoa, ez dakigu zer den hori, baina benetan erreparatu behar dioguna da, ze funtzio bete dezaken Bilduk hemengo hauteskundeetan. Izango dela kapitala modernizatzeko, eta kapitalak modernizatzeko duen behar hori ondo bete dezake. Detektatzen dituzte hainbat arazo, errealak direnak, daudenak hemen, kapitalismoan berrearen garapenaren gatik, eta PNVek defendatu dituen interesen gatik, prometitzen dute, pakto sozial berri bat, zeinbait ongizate kuota bermatuko dituena, baina zuk esan dakoa. Hori lortzeko baldintza izango da, kapitalismoak ondo funtzionatzea, irabazi batzuk bermatzea, gero irabazi horiek, forma kapitalistan, birbanatu balizateko. Eta haiek dira, kapitala eguneratuko dutenak,
pues hori, De hecho, txertatzen... Euskal Herriarek koatzea Europako zentro imperialistan herrialde aurreratu bat bezala, jo que se, irabaziak emanez edo, jo que se, neurriak jartzen enpresari ertain txiki eta handi, inkluso handienei, Euskal Herrikoi. Eta horre erortzen dira, nik uste, askotan ezkerrari gertatzen zaion gauza horretan, kejatzen dira kapitalismoaren gehiagikerietaz, demagun gerra imperialistaren arpegi basatienaz, konturatu gabe, haiek sustatzen duten gizarte eredu horren ondorio ezinbestekoa dela. Hitz egiten dutelako aldi berean, nolabiteko antiimperialismo batez, edo alako postura antibelizista batez, baina ez dira konturatzen hain proiektu politikoa, zuk esan dagoela eraikia, Euskal Herria berriro kokatzen edo kokatzen toki hobe batean, gure bloke geopolitikoan, balioen katean, industrian ez dakizer, eta horren hori dago eraikia imperialismoaren sisteman baitan. Eta ezinbesteko ondorioa txat izango du gerra eta ez dakizer. Eta ez dute identifikatzen ere kapitalismoa basatia dela berez, eta ezin dela kapitalismoarekin amaitu kapitalismoaren kudeaketa hutsean, baina eurak agertzen dira panorama politikoan kapitalismoa zilegiztatuko eta sustatuko duten talde bezala, gainera aurkezten aurpegi lagunkoiago bat, eta sin más. Hori da, aldaketaren promesa horrek eragiten du ere bai, jendeak pentsatzea, bueno, pues, gauzeko bera egingo dute, mundu honek horrela jarraitu dezake, hona ekarri gaituztenak, horrela oso era personia fikatu eta desegoki batean, kentzen baditugu, honek bide on bat direki halko du, gero sartuko gara horretan, baina denbora guztien ari dira aldaketa ari garenez, pues hori, dena aldatu behar da, ezer gutxi nahi dute benetan irauli, hori asmoa guztiz baztertuta dago, programa irakurri besterik ez dakin behar, nola guzti dago ordenatuta industria eta ez dakiz zer, basikamente kapitalismoa, produkzio eredua perfekzionatu, gero irabaziak birbanatzeko balio justo batzuen arabera, baina dena aldatu. Bitxia da ere erabiltzen duten erretorika, ez dute inoiz hitz egiten austura batetaz, ez dute hitz egiten iraultzeaz, baizik eta transizio batetaz. Transizio bat nondik nora. Transizio bat datozen edo kapitalismoak beharrezkoak dituen aldaketa. Kapitalismoa eraginkortzea da plana, hori da plan bakarra. Eta horrekin batera, gizarte eredu honek berezko dituen instituzioak aldatuko dituzte, baina zentzu berean, renovatzearen zentzuan, adibidez, poliziarena. Daukate haien gaztantolakundea batik bat, esaten poliziaren aurka daudela eta ez dakiz zer, baina haiek inolako arrazorik gabe onartu behar dutelako, haiek behar dutela beste polizia eredu bat. Baina funtzio poliziala bere horretan mantentzea. Eta aldi beran Bilduk ere esleitzen dio bere arrakastaren arrazoia, igual jendeak ireki dituela begiak, benetan orain jendeak nahi duela egin politika eraldatzaileago baten alde, jendea erradikalagoa dela, eta ez da Bildu, jendea radikalizatu dela, da Bildu moderatu dela, eta zentzu horretan, bere proiektu historiko guztia bertan bera gelditu da, eta estatu egituretan era are sinobean integratu da, eta horri dagokio bere arrakasta. Ematen du txorakeri bat dela eta egikoak horri guzi genituen, que baia tela, esaiatzen aurkitzen momentua, zeinetan NTV-ko debatean Peio Txandianok esan zuen ez zuela independentzia nahi, baina hori izan zuen, besterik gabe, hain proiektua ez da orain bertan lehen begiratu dugu, 2026an zen Euskal Herrepublika, no? 2017an esan zuten, 26a baino lehen lortu zitekela independentzia. Falta dira 2 urte, a contratiempo, da eskatzen diozunean bezala zure amari gaueko 12etan kartulina behar duzula aurrengo goizerako. Sistema solarraren eskema egiteko. Bueno, hori baztertuta dago, programa irakurri besterik ez da egin behar, hori aldaketa eta bildutaz ari gara, haiek direlako, errealki ari direnak eguitzen gaitasuna, atentzioa edukitzeko, inkesta soziologikoetan posizionak edukitzeko, eta haiek ari dira baliatzen aldaketaren diskurso guzti hori, eta ikusten dugu funtzean aldaketa bai, baina ez da sakoneko aldaketa bat, gero sartuko gara guretzat zer litzateken aldaketa bat. Eta antzeko zerbait igual gertatzen da, landu nahi genuen bigarren kontzeptu horrekin dela, erabakiarena. Niri igual, amorru gehiago ematen dit erabakiaren asuntoak aldaketarena baino. Porque ikusi nuen Podemoseko kartela gainera, bueno, sin más, ez egit bat ere gustatu Podemosen linea estetikoa, ematen du elkarrek antolatutako kultur jardunaldi batzu direla, ez dakit zer. Elkartu, no? Elkarrekin Podemos, de hecho. Bueno, yo que sé. Bereziki amorragarria iruditzen zaidalago dagoela implizitoki txantaje emozional masibo bat dela. Erabaki etxe bizitza. Nork ez du nahi erabaki etxe bizitza. Osea, gure errua da ez badugu erabakitzen etxe bizitza. Eta ze magia gertatuko da behin bota ondo erabakita etxe bizitza bat eukiko dut. Osea, hori da trampa.
iruditzen zen lotxagarri, ematen du mirariak sortzera doazela, eta zentzu horretan, eta horreko nire komentatzen genuen, politika instituzionalak, gaur egun egiten den moduan, dakar despolitizazioa, porque hori, zu urtean behin dagoazu aukera, erabakitzeko osasun gintza, edo etxe bizitza, erabaki, de hecho, ere jornada de reflexión terminoak egiten du barre nahiko handi, osea, egon dira bombardatzen propaganda politikoarekin, eta de repente daukazu, urterik egun batean, pa reflexiona, de repente, pa pensar, ea nolako nahi duzun izatea mundua, baina urterik behin, Hori da. Eta txantaje emozional honetatik aratago, erabakiaren gauza guzti honek, eta Bilduk ere bere gaztelaniazko lema da el futuro está en tus manos, no se quede la decisión, PSOek ere alderdi guztiek jokatzen dute honetara, Sumarrek uste dut, ez dugu informazio asko aurkitu, ez dakik aurkezten edo ez, uste dut bere lema dela, bozkatu. Ez zuten ideia, egin zuten brain storming edo zen zuten, a ber, zertaz ari da ditze egiten, hauteskundetaz, vale. Mínimo, bozkatu, hori, azteko. Gero ja, zeini, pues, bueno, ez da indesberdina, de hecho. Bien. Horrek esan nahi nuena zen, hauteskundeetan egiten den hori, saltzea, kriston erabakia bezala, horrek izkutatzen ditu hainbat elementu politiko guneiko genituzkena azaldu, eta lehenengoa da, bereziki ezkerrekok egiten duten gauza da, saltzea, estatua, izango balitz bezala, zerbait neutrala, gizartearen erdian dagoena, eta dela herramienta bat, segun eta zein heltzen den boterera, alduena kudeatu interes batzuen arabera edo besterako. Eta hori da guztiz baiestapen desegokia historiari berari begiratuta da gaur egungo realitateari. Leninek esaten zuen. Estatua zela, klase interes antagoniko, nola da? Batera ezinen produktua. Horrek zer esan nahi du, estatu modernoa sortzen den momentuan, sortzen direla bi klase, antagoniko, burgesa eta langile klasea, argi dagoela joko zelaian daudela bata bestearen aurrean, eta hori kamuflatzeko behar dela organo bat gizartaren gainetik kokatzen dena, benetan justizia, berdintasuna ekarriko diola mundu guztiari, eta hori da estatu modernoa, eta orduan dauka gizadia guztiak bizitzaren gainean erabakitzeko eskumena. Zeren bitartez, hauteskunden bitartez, baina da gezurra, hauteskundek eskutatzen dutena finean da, daudela bi klase antagoniko eta klase zapaltzaile batek beti gobernatuko duela zapalduaren gainean. Eta noski langile klaseak aldituela blindatu posizio batzuk instituzioen bidez, edo esarri muga batzuk, eta bar. Baina gaur egun dago un perkalarekin, zalantzari gabe, ez dago partido bakar bat ere, bere programan hori dagoenik, eta bestalde, horretaz ez hitz egitea, gau da, estatuaren berezko izaera kapitalista ez hitz egiteak izkutatzen du bere realitatea. Eta zein da realitatea, estatua dela, aparatu oso bat, burokrata ejertzito batekin eta mercenario ejertzito batekin, bere funtsezko helburu izango dena, erreproduzitzea kapitalismoaren dinamika, maila guztietan. Bermatzea, produkzioak aurrera egiten duela. Bermatzea, inork ez duela legedia burgesa saltatzen. Bermatzea, inor ez dela proletariotza ez dela usartzen politika egiten bere determinetatik kanpo. Eta hori ikusten ari gara ezkerreko alderdi guztiak erabaki itxe bizitza, eta gero, gazte izan bezala, GKS-ko manifaren ondoren, gazte langile batzuk, etxe bizitza erabaki, eta ekikaritzen dutenean, ateratzen da estatua, bere forma puronean dela, lege burgesaren esarpen armatua. Eta ez dauka gainera inorengo kondenarik alderdi politiko bat. Bai, eta horrelako adibideak dira nire ustez, argi guztien dutenak estatuaren berezko izaera, eta gaur egun parte hartzen duten alderdi guztien izaera sumiso edo txana. Hori da alde batetik. Estatua berez ez dela gauza neutroa. Gutxi bat, batzuek noizbenka sinistera zinei dutenaren kontra. Eta bestetik badago beste realitate bat, koiunturalagoa esango du. Dela momentu historiko honi dagokiona. Eta sartu gabe gauza super komplejoak azaltzera, argi ikusten dugu nola gaur egun estatu nazioek, adibidez, Espainiar estatuak, eta zer esanik ez, horren azpian kokatzen diren, Euskal Autonomia Erkidegoa, legebiltzarra ez dakit zer, galdu dutela, agian historikoki euki izan dutenarekin alderatuz, galdu dute erabakimena. Oda, erabakia, zein da erabaki reala? Zeinek hartzen ditu erabakiak esango dugu, botante bakoitzak? Bueno, neurri den batean bai, erabakiak nundik datoz ikusten ari gara. Otan ari da presionatzen, edo behartzen de facto presupuesto militarak igotzea. Eta ezkerreko alderdiak egitu boterean, eta egin dutena da, ez dakit, dantza. Egiten dutena da, ikusi territorialki nola aplikatu daitekeen bloke geopolitikoak agintzen duena. Eta berriro ere guzti hori da oinarrituta nola baiteko, botere ekonomikoa dela finkatzen duena ze politika eramango den aurrera. Eta harri gara hitz egiten, estatuak daudela guztiz zorretan
banku zentralekin, ez dakiz zer, eta haiek dira azken muturrean gaitasuna dutenak inposatzeko kuestio, edo adibidez, Euskal Herrian ere oso azken egunetan egonda mai gainean, eta hauteskundetan ere, incluso PP-ko bakar dira, trantsizio ekologikoari buruz hitz egiten, trantsizio ekologikoaren pausuak zeintzuk izango diren, norabideak, enpresa sartuko diren, hori ez da, hori erabakita dator, eta orain arte boteran egon diren alderdi guztiek, hori aplikatu besterik ez dut egin. Orduan, eta ari dira kentzen erabakimena, existitu aldiren herri batzarrei, edo ia esan ez dut hori hainbeste manejatzen, hori guztia zumbatzen ari dira, erabakiak datozelako, goitik bera, segulako abiadurarekin. Eta de hecho hori nahiko adierazgarria edo jendeari nahiko adierazgarria, osea nik uste dut egunkarietan eta nola hauteskunde hauetan desplazatzen ari den asko adibidez nazio auzia eta bar, eske claramente baina nola lortuko da Euskal Errepublika 2026an marko burges baten baitan, si dago Europa esaten zer egin behar duzun. Claro, erabakien izaera honek zer pentsatu eman barko zigun ere, nola karakterizatu izan den historikoki, zer den independentzia, zer den subironatasuna, orain ez denek hitz egiten dute autogobernua, subironatasuna areagotu. Eta agenda politikoa markatzen du Europar batasuna baldin bazaude, NATOan baldin bazaude, gauzak bere horretan jarraitzen badu, zure subironatasuna da, subiro. Denek esan dute, gehiago ahoskatu behar dudala, ahoskatu eta egia da. Hori, da nik hartu behar dudan erabakia eta izan behar nahiz konsekuentea. Eta ez da promesa faltzu bat, nik benetan... Nire promesa da urrengo 4 kapituloetan... Saiatuko zarela. Hori da, saiatuko nahiz gutxienez 2026an. 2026erako logopeda izango nahiz. Vale. Ez dugu erabili gaur soinurik hasi. Ja. Nahi duzu zerbait eman? No, hau ez. No, bien. Orduan. Aldaketa eta erabakia ikusi du kartelu guztietan, arpegi guztien ondoan, folletoak, gero sartuko gara ber interneten zer ikusi dugun, zer ez dugun ikusi, eta nolabait saiatu gara dirazten zerratik iruditzen zaigun utxalak direla. Eta ez dutelako ezer esan nahi. Noski gu adibidez aldaketaren alde geundekela, edo erabakiaren alde geundekela, baina esaten dutenen partez ez dago benetako gorpuzte bat, ez dago esan nahi errealik. Aldaketa ari direnean daude kapitalaren modernizazioaz, eta erabakiaz ari direnean ari dira izkutatzen zein ekartzen dituen benetan erabakiak. Eta horre esan genezake, eta agian orain sartu gaitezke repasatzera era oso orokor batean alderdi bakoitzaren ez dakiz zer, alderdi guztiek ordezkatzen dute nolabait kapitalaren interes orokorra. Bakoitzak fakzio ezberdin batena igual, baina dira 6 arratoi txurro batengatik borrokatzen, zeinen ederrak izango dena bestia fondoan jarri. Vale. Bai, bueno, Rafael Akarra ematen dugu nahiago dutela eneko andueza, gutxienez, Rafael Akarra. Hor botante biloa galdu ditu, osea, oso erreza zen esatea zetak nahiago duzula. Bien. Esaten dugu, denek defendatzen dute kapitalaren interes orokorra, denen proiektu politikoa da, besterik gabe, kapitalismoak aurrera egitea, eta haiek, erabatera edo bestera gestionatzea, baina ikusten du haien artean ere, ezberdintasun batzuk daudela. Bueno, behutxan denok esaten du, baina importantea da, zertean batzen garen. Bai. Dabil saiatzen programa guztien artean ikustea adostasun puntua. Hori da, bai. Benetan nahi duelako izan gestore bat, zuk esan dago, analizi bat egiten du, eta politika berarentzako edo ikuspegi horren arabera ez da eraldaketa sakon bat, da? Dagoenaren gainean zer aldugu egin. Eta, claro, zure buruari muga hori hain ertziki ezarrita, pues dedikatuko zara gestionatzera. Gero ere egia da, daudela ezberdintasunak euren artean, baina ikusten duzu debatean daudela Bildu PNV-ren aurka, de repente PSE-koa bastante faltoia, oiukatzen Sumarrekoari, Podemosekoari, baina gero Madrilera doaz denak eskutiko, dauda zerre eta gero daude denak liatuta. Ematen du Erasmusa. Hitz egingo dugu gero, Erasmusaren inguruan. Hitz egingo dugu gero, bai. Bien, eta... Egia da gorpuzten dituztela edo bagoitza dela kapitalaren fakzio desberdin batena edo alde batetik ez dugu aipatu oraindik Vox, badakizu egia dela. Vox eta PP pues, ordezkatzen dituzte bereziki PP, pues, orlako oligarkia espainol klasikoa, frankismoaren oinordekoa, espainolistak, ziginak, bueno, zentzu moralean, eta nazkagarriak. Eta Vox izan da bere rastrojo bat, radikalidade apur bat gehiagoren bila, permititzen diona bere buruari beste izkera bat, beste agitazio eredu bat, doaz herri, haber hostiaren bat jasotzen duten horrekin kanpaina apur bat egiteko.
Gero, EAJ igual, aipatzeko, EAJak daramatza urte asko gobernuan, ez dute egoera ondo dagoela, batzutan txarto dagoela, txarto badago agian euren errua da, baina orain bai kokatzen dute hauteskunde hauetan euren burua, bueno, ja Euskadi modernizatu dugu, baina behar dugu ja modernizazioaren beste pausu bat, kokatzen gara hor Europa moderno batean, Euskadi modernoa da, orduan gu gatoz hori guztia modernizatzera. Eta egiten dute bideo batzuk atera dituzte esaten duela, nik nahiago dut, adibidez, berriro futbola, mikauen, txabal. Egin dute bideo bat esaten, nik ere nahiago dut portero bat esperientziarekin. Nik nahiago dut mediku bat esperientziarekin. Horrela, haiek jago dakite, como va el cotarro esango dugu. Orduan, zerratik galduko gara, haiek esaten dute, zerratik galduko gara esperimentuetan. Bueno, sin más. PNV da Euskal Burgesia kriminalenaren alderdia. Egia da ere, hauteskundeak haustura generazional batean kokatu albadira, edo badago horrelako greska bat generazio berriak lortzeko, gero saiatuko gara horretan. EAJ saiatu da hauteskunde hauetan, inoiz baino gehiago. Gero ikusiko dugu ea ondo egin duen edo txarto egin duen. Hori da. Bestalde ukiko genuke PSOE. Bere papera Euskal Autonomia Erkidegoan edo nahiko kutrea dela esango dugu, baina PSOE zalantzari gabe da Espainiar estatuaren alderdi oberena. Oreka ematen dio. Europan jende guztiari gustatzen zaio PSOE, Pedro Sánchez den bitartez lortu dute horlako arpegi jator bat, esango dugu. Hemen daude apur bat zelapela. Daude apur bat faltoiak, en plan... Bai, amalaz jende guztiarekin. Ez dute Pedro Sánchezen diplomazia berdina mantendu nahi. Gero EH Bildu jaipatu dugu, baina bueno, hori, euren burua jartzen dute, orain benetako aldaketa etorriko balitz bezala, eurek gorpuztuko dute benetako aldaketa, egia da ere daukatela konfiantza bastante handia generazio edo markada berrietan, gazteriaren artean, bai doala euren propaganda oso handia bideratuta gazteriari, eta zentzu horretan aldarrekatzen dute, aro berri bat datorrela, erronka berriekin, eurek egingo dietela aurre. Eta ordezkatzen dituzte gizarteko sektore progresistenen aldarriak, eta zentzuretan konfrontatzen dute itxuraz bada ere peperekin ez dakiz zer. Ados. Zein falta zaigu, sumar eta hauek, baina bereziki esfortzuak egin dituzte inorez enteratzeko zertaz edo inork ez ditzan bozkatu. Bueno, ari dira hor, Podemos hemen egiten ari dena da, alako radikalidade batekin jun haiek direla benetako eskerra, ze Bildu boskatu joango da PNV-rekin, eta PSOEk ere ez du nahi inork PNV-rekin jutea gero haiek juten direnean. Bueno, radikalidade bat hiltzorian dagoen animali baten azkenengo joa. Eta gero sumarrek hemen ez dakit, baina gero Espainian bai hartzen dute retorika, eske ez da ez da politikoa. Gu gatoz betetzera jendearen ametsak, ilusioak, horiek bai dira Imagine de John Lennon. Imagine de, bueno. Orduan, amaieran sartuko gara, baina lehen esandakoa, aldaketa eta erabakia gauza importanteak dira. Gauza da, jende honek ez dituela benetan egikaritzen. Jende honek erabiltzen ditu makillatzeko haien programa politikoak, eta haien programa politikoak dira kapitalismoen erprodukzioa. Guretzako zer litzateke aldaketa? Kapitalismoa iraultzea. Amaitzea gizarte honekin, zeinaren dinamika dago oinarrituta, kapitala akumulazioan, kompetentzia pribatuan, eta horrek generatzen duen miseria guztian. Eta de hecho, benetako erabakia edo benetan erabakitzea, ez da izango erabakitzea ze alderdiren baitan edo ze koloreren baitan egongo den urrengo ziklo kapitalista, baizik eta benetan erabakitzea izango litzateke lerratzea proiektu politiko benetan askatzaile batetik. Eta eraikitzea, alternatiba politika, ez aldake, ez zerbait desberdina baizik eta alternatiba total bat defendatuko dituena langile klasearen interesak. Hori litzateke, hori. Erabaki politiko bat da autu hori egitea. Eta zein da kontua? Zuk aldetzen badioz igual, ernaiko bati, esango dizu Bildu hori dela. Eta gian gu gara ez duena oso ondo lertzen kontu hau. Orduan, eta aurreko gunean egin genituen faltadak, nola esaten da, solventatzeko edo redimir, euskeraz, berrerosketa, gurakatzak berrerosteko, daukagun bidatu berezi bat, nik horrendik ez dut sinisten onartu duela etortzea gure gana, baina, sin más dilatación, hemen daukagu, Peio Txandiano. Apa. Aixo. Gabon, ikusen txelo. Naiko plot twista izango zan, de repente Peio hemen. Ondo lagoke? Bai, igual playara joen da eta eguzki pizkat gehiago hartute, antza gehiago ekiko ginen.
Euskal olatua. Edo zure betaurrekoekin igual lantzaukiko neban pixkat. Nik espero nuen jendak Twitterren esatea, ja, mucho tal, eta zuk gutarako itzuziagoak dituzu. Bueno, pues bai. Behar dozune da, jarri berak karteletan jartzen dagoen aurpegisa holan gora pixkat behire txintxo aurpegisa. Hori ensaiatu behar da. Ensaiatu behar da, hori. Bueno, argitzeko, entzuten bakarrik ari zareterentzako ez da apeiotzan dira, no? Hemen daukagu Mikel, gaurko saioko kolaboratzailea. Gonbidatua edo, bueno, dana alakoa. Bai, nibe nahiko urduri nago, ikusi zaituzte zuei be pixkat urduri hasieran gero askatu zarie, eta ikusi neban aurreko saioa, bueno, ni hemen sentitzen az pixkat, esan duzu Peio Txandiano, nabil sentitzen pixkat Pedro Sánchez la pija y la kinki, orduen ez dakit zuetako zein dan la pija, eta zein da la kinki. Ne guzti dutan edela la kinki. Ni naiz la berduntz. Eta nik ekarri opari txiki bat, zuretzako. Niretzako? Bai. Eskerrik asko, Toalla, bat. Nire toalla, eskerrik asko. Honek lagunduko dit izerdia. Izerdia kentzeko. Eskerrik asko, eskertzen da. Eta oine, bueno, jarriko naz pixkat serio, bromas aparte, bueno, uste dute espazioa ere zabaldu behar dugula gauza pixkat serioagoak esateko, eta, bueno, ez dakit badakizuen, orain dela egun batzuk hilzela Ardantza. Bai. Lehendakari oia. Bai. Orduen, nik ekarri dut testu txiki bat, ekarri dugu, pixkat bere omenez. Ados. Ardantzaren eriotzean. Irakurriko dut, ez dut uste buruz esateko gai izango nazenik, ze emozionatu egiten naiz, beti, esaten dodanean. Orduan, Ardantzaren eriotzean. Lehenengo lehendakaria hilda. Hilda, erabat. Hil eginda. Osoki. Existitzeari utzi dio. Hilda. Zendu da. Jazta. Pena bat. Hilda ezberdinen arteko harremana sustatzen lehena. PSOErekin lehen koalizio gobernua egin zuena. Hilda gizona, baina koalizioa jarraitzen du. Hilda politika industrial berria martxan jarri zuena. Berria, euskalduna eta hainbeste gatazken ostean sortu zuena. Hilda gizona, baina ez politika industriala. Hilda ertzaintza sendotu zuena, militante politikoen aurkako jarraipena, kriminalizazioa eta torturak sendotu zituena. Hilda gizona eta ertzaina, bueno, hori, dana dalakoa. Hilda Ardantza. Hilda. EAeko bigarren lehendakaria, baina lehenengoa izan da hiltzen. Bai, Ardantza, eredua zara. Beste guztientzat. Etorriko dira bigarrena, hirugarrena, enegarrena, baina lehenengoa zu izan zara. Ardantza. Agur eta hori, oso ondo. Agur, bai. Txalo bero bat, Ardantzaren txako. Berak ez du botoa emango aurtengo deskundeetan, bat gutxiago penoberentzat, bildurentzat apur bat errezago. Eta, bueno, hau, ja, bueltatzen gara ona. Nik uste dute hau esaten ez dena dela, zergaitik hilda Ardantza. Ardantza hilda ez zuelako aguantatu nahi beste hauteskunde kanpaina bat. Claro. Eta nik egia esan pixkat enbidia pixka bat diot Ardantzari ze. Ikusi zituen Pradalesen bideok da zen zuen, hau bai ezetz. Onaino. LGTB, bueno, baina bideo hauek. Eta hori, egia esan nik enbidia pixkatxo bat badiote Ardantzari, ze niretzako kanpaina izaten da urteko momenturik gogorrena. Zagitzuentzako, gainera, suposatzen da hilabete bat dala, beti luzatzen dute aurre kanpaina, ez dakit zergaitik. Post-kampaina. Kompost-kampaina. Eta, bueno, suposatzen da, 4 urtean behin aguantatu behar dugun zerbait dela, baina realitatea da pilo bat hauteskunde egiten diala. Ja, ez dakit, ez da zetarako egiten dian hauteskundeak, zenbat gauza dauzen erabaki asko hartu behar dira, eta hiritar guztiak parte hartu behar dugu, hori horrela. Claro, hori horrela da. Nik egia da azken urteetan igual demokraziari goztin pixka bat egin dio dela, baina, bueno, aurten... Demokrazia kuriari goztin egiten digu, demokrazia reala. Bunga!
Orduan, aurten pixka bat esan dut, jarriko ditut pilak pixkatxo bat eta saietuko gara pixkatu lertzen kanpaina edo zertan datzan. Niretzako kanpaina batezbe, kanpainak dauzke bi alde. Batan niretzako da cringearen kanpaina. Osea, hau niretzako, nik uste dela edozein alderdik bere buruan meme bihurtzen duela. Hala da. Hau da, gazteontzako zuzentua suposatzen da, baina ez dakit, tontuak izango bagina bezala, tratatzen gaituzte. Hau da, pixkat meme hau de, bota una vez más, por favor. Te lo pido una vez más, te lo juro que esta sí. Ba, hori. Oraingoan bai. Alabez, lehenengo baiara igo zenean, gola urte asko, igo zen eta berriro igo zen, lema zen orain bai. Politikan ere apur bat hori da rolloa. Bai. Ni jongo naiz gutxinaka lortzen nire herriaren barkamena. Podcast honen bitartez. De hecho, cringearen kanpaina horren barruan, aipatzen dozula alabez, nik uste dute, igual lakatuko naute, baina Atletikek cringearen kanpaina horretan esku hartze handia euki duela. Bete duela paper bat. Bete duela paper bat, bai, guztiz. Orduan, cringearen kanpaina horretan, pixka bat izendatuko ditut, ez dakit, alderdi bakoitzak zein den bera estrategia cringismoaren barruan. Zuko esango zenuken nahi eta lortzen dutela bilatzen dute. Nik bestela ez dakit nola azaldu zeurrutira joan aldiren. Nik uste dut EAJak nahi gabe egiten duela. Ez que agien hori da kringearen purotasuna. Kringe lantaldeak osatu dituzte. Kringe brainstorming. Eta eskarratu dute Internet Explorer beti heltzeko berandu meme eta horrela bermatzen dute kringe dosi perfektua. Taldi beran jendak ulertzea zertazari diren. Hori da jokoa. Azteko, bildurekin hasiko naz, ja ez dugula aipatu baina arte eta ez dugula kainik sartu. Sartu zaigo. Nik apurtuko dut, voy a romper una lanza, Bilduren, a favor de Bildu, dela, hauteskunde hauetan askoz moderatuagoak, ari direla izaten memeen kontuekin. Askoz, haien cringea nik uste rebajatu dutela, gogoratzen badugu aurreko hauteskundetan, orokorretan, Espainiar estatuko orokorretan, ez dakit, zeinetan izen zen, eguzkitako krema antifascista, Iruñan bideoiek, edo... Tinderra, por puto defender Euskal Herria... Oso ona. Gero egin zituzten ere, ernaiko egin zituzten, nola dira... eskema matematikoiek bi bola eta tartean, baina gainera ez zutela zentzurik, osea, gaizki formulatuta zeuden. Claro, egia nahi dutela meme on bat egin, baina haiek bilakatzen dira memea bera. Beste bat izan zen TikTok bat Arnaldo deika hor, eta hor dauke, zuk hartuko bazinu moduan, eta Arnaldoren argazki batzuk nahiko epiko, en plan, Eta aurten, egia da, hori rebajatu dutela, hauteskunde hauetarako, hori Peio Txandianoren irudia askoz formalagoa dela, ez dauke hainbeste kabidarik memetarako, berak, bere kontuan, bere reels batzuk adibidez Zeitfesten, hortxe, dauz? Oso ondo. Atletikekin nik ikusi izan dut Twitterren jendea, ezkerra bertzale inguruko jendea, zuk esan duzu moduan, erabiltzen Bilduren lemak Atletikei zuzenduta. Lortu dugu, eta hori, haien kanpaina dabilizaten pixkat hori. Arnaldok esan du gabarra aterako dutela irabazten badute. Nik nahiko nuko jakin, Atletikek irabaziko ez balu, nola egon dira sortzen. Atletikek egin duena, guk egiten ari garen antzekoa. Ez dakit, ez balu irabaziko zer esango zuten. Atletikek irabazi ez duenez, ziko zue guri irabazten bengo batik. Osea, bai ala bai saiatuko ziren hori hartzen. Bai. Izan da acontecimiento historiko bat esaten bai. Hori esaten da bai. Bestea, PNV-ekin sartzen gara, esan dozuen moduen PNV-ek ez daki ze ari den eitzen. Osea, saiatzen da, baina ez daki ondo nundik hartu, dago modernizatu nahi horretan. PNV da el señor Barnes, raperos mozorrotuta. Bai, literalmente. Jimboren txanoarekin. PNV-eren kanpaina nik uste dela boomer batzuk elkartu dira, ez dakit bulego batean, eta haietik sortu dabe ez dakit zenbat bideo txusta, porque dauke hori oso boomer usaina.
Gero nik uste sartuko zariela horretan, baina, bueno, aipatzearen aberri eguneko TikTok hau Ondo, gero ikusiko dugu. Edo, bueno, ez dut gehiago, ez dut spoileatuko zer. Daukegu PSOE, cringearen kanpainan atera duela furgoneta bat eta ja. Porque horrekin ja nahikoa cuidado, nahikoa cringe mondau. Eta ez da gai... Gainditu dute el bono del cringe, erosi behar dena kanpaina ziren dena kanjeatu dute furgoneta bat erosteko. Eta horretaz aparte, pues, Andueza dago super chill. Bai, ez? Bera dago, ez dakit, moten dau... Bueno, igual, hau falta da, ez dakit, hartu dauela zerbait karajillo bat, bueno, urten aurretik... Nik ikusi nuen bideo bat tipoa, esaten, bueno, está en no sé dónde, eta irunera ez, la Bastidara heldu naiz, eta hasieran segon zerbait edaten, eta usten du edalontzia planotik kanpo. Bueno, gero igual aldizuen irakutsi, baina... Bai. Ura daten ari zen, ez dakit. Dau oso lasai moduan, debatean hasieran ere aipatzen zuen dana ondo dago, Euskadi ondo doa, Espainia ondo doa, ondo dago, pues ya está. Etorri da ondo pasatzera. Claro, bera dago lasai. Gero daukegu Podemos izaten da cringearen kanpaina oso ona. Podemos historia handia dauka, Bai, nola die Power Rangerak. Bai, eta aurten dabiz haien itxura lehen esan dozue horre radikaltasun hortik aberria raskatzen dabeen zehose, baina aldi berien ezin dabe askatu. Horre, zehozedeki edeika hor cringearen horretan atera dabe bideo bat holan marrazki bizidunena, eta ez dakit zein den egin helburua. Nik uste dut, bideo horrekin haien helburua dela boto minusak lortzea, ez dakit hori posible. Eta gero, aipatu behar nuen sumar, baina esan zuen ez dut aurkitu ezer, baina bai, haiek bai diala berez cringearen kanpainan oso honak. Zengo zenuke? Bai, Euskadin ez dakit zer gaitik ez, baina gogoratzen ditut mitiko katutxoak. Ez dakit akoratzen zer. Hori da, doazela eta moto amaten zuten. Bai. Ostra, Ba, ez dakit zer gaitik, ezin dut dut lantalde indartsua zeugaten, Bai, ezin dut imaginatu zer gaitik Euskadin ez dia norrekin saiatzen. Nik uste dut, bi direnez edo horrela alderdian norokorrean nahiko alan dute batak besteri arrazka gatera, ez dakit, esku eman, batak besteri eskurri eman, ez dakit, hortik galduko zuten denbora. Igual, katuak beharrean Euskal Artzaintza kurra jarrita, edo hor pixkate emozionalera... Nik uste dut, hau eta gero agian kontratatuko zaituztela zegu urrengo... Bai, bueno, nik luzatzen dut gonbidapena, nontxe bertan diruz nahiko flojo nahi. Eta, bueno, oin daukegu kanpainaren parte serioa, esango dugu. Vale. Bat izen da cringearen kanpaina hori, zenbat bider esan... Aurreko saioen, nik egin pentsaune ban txiste bat esatea, zuek esaten dozuela pilo bat bider zentzu horretan. Ez dakit gauzari. Bai, nik izan didate. Pila bat bider. Baina hori nabil konturatzen, urrengo saiorako ni izango nazela cringe, 5.000 bider esan. Jarriko dugu kontadorean, nahi bat. Editatxaileentzako. Orduan, kanpainaren beste aldea. Aurten, batez ere hor PNV eta Bilduren artean badago desberdintze nahi hori. Pradales dago nahiko azerrez, jendeak esaten dago konfunditzen dituela kaletik, ez dakize. Zeintzuk? Bera eta Pedro Sánchez. Bera eta Otxandiano, bai, neri heldu jata dauzela nahiko azerre. Porque ez du ematen, ez da ulertzen zeba konfunditzen dian hainbeste, Forum Europako movida honetan Madrilen egia da. Don Imanol Otxandiano. Imanoleio Otxandrales. Hor ez dakit hor kabroien bat zeuan horratzien. Fijo, ez? Fijo, Eta PNV-koak horrela farra egiten bezala disimulatzen, baina barrutik amorruz. Bai. Eta, bueno, horre da meme bat atera zan be, Jack Johnson, John Jackson, ez dakizula nor. Baina, a ber, nik gauza da, benetan da hain zaila, ez berdintzea. Ze, bai, esan aldugu, Bilduren PNV-izazio bat emon dela. Bai, zalantzari gabe. Eta ez bakarrik kanpaina honetan, aurretik ere. Bai, osea, urrunetik datorren zerbait dela, baina, bueno, orain argi eta garbi ikusten da, aipatzen da ere, estetikoki, zelan aldatu da biazen daien itxurak, beta horrekoak jarri, korbatak endu, hori asko aipatu izan da, PNV-ren be itxura informal hori. Jarreute marigako tipo bat, marronero. Bai. MDLR. Con mucha calle, bai. Mamariaga tale bezarra.
Eta orduan, claro, jendea orokorrean dabil pikatzen, jendeak ezin dauzelako ezberdin du, eta nik uste jarri behar dutzegula jendeari erraz, ezberdintzeko. Orduan nik proposatzen dutzuet joko txiki bat, nik badakit zuek zaretela adituak, eta zuek ikusi duzuela debatea, eta ikusi dituzuela bideodanak kanpaina jarraitzen duzuela egunero. Baina, bueno, nik holan, zitak dira zita testualak, hemen ez dago, no hay trampa ni karton. Orduan, nik bakarrik nahi dut esatea, ze zabiz behire. Trampa geitxe. Da, politika eta kanpaina da, bueno, sin más. Jarri nahiz paperean. Orduan, nahi doan bakarra da, esatea zuek ze uste duzuen, esaldi hauetako bakoitzak nork esan dauen, edo PNV-ko kide batek, edo Bilduko kide batek. Vale, edo Txiko dugu esaldien ostean bi segundu jendak pentsatzeko. Hori, zuen etxetan bestela emon pauseri, baina, bueno, espadabe, itxiko dugu segundu batzuk, ia somatzen duzuen. Bai, edo zein kide, berez, bueno, gehienak esango dut, aurreratuko dut diala, lehendakari gaiak, baina agian batenan batez. Orduan, lehenengo hasiko naiz. Belaunaldi berri baten parte naiz. Garai berri bati ekiteko prest. Ez hau, alizan dute biek esan erraz. Nik esango dut Otxandiano dela. Nik Pradales. Vale, esango ditut orain erantzunak, ez da bai? Vale, Pradalesek esan. Beretan, Bat zero. Otxandianoren lehenengo... A ver, oso gaztea ere ez da, oza, belaunaldi berria, que tampoco se emociona. Mozorrotu detela pizka bat gaztez, baina gero ikusten dozu argazkiak urbiletik, eta ez da ingaztea. Leri hori iruditu jata. Pobrecillo, Padrales. Padrealadita. Vale, jarraituko dut, a ver. Estatus politiko berri bat behar dugu. Hau trampa. Bi segundu. Otxandiano. Segun eta segurtetan, baina esango dugu Otxandiano. Ez da. Otxandiano? Otxandiano. Jarraituko dut. Hau da gure herria, denon artean eraikia. Herritik sortu zinean. Muniain, Iker Muniain. PNV-ko... Bai, Pradales. Bai, Epa, ona... Ez, azkenean badaukete... Bai. Hale, hau da, bi oza, nik emango dutzu edaz bi, eta esan behar duzue, bakoitza zein esan dauen. Da, industria, lehen haipatu zuen, industria zirkular berriei politiko eta hori danaren buruz. A ver... Industria berriaren eta ekonomia berriaren trena hartu behar dugu. Barkatu. Hau ez da industriaren inguruan. Hau da ibilgailuen inguruan. Barkatu. Industria berriaren eta ekonomiaren berriaren trena hartu behar dugu. Eta orain, esango dut beste esaldi bat, ibilgailuekin lotuta. Vale. Egia da, barkuak seguruago daudela portuan daudenean. Baina barkuak ez dira eraikitzen portuan gelditzeko. Eraikitzen dira nabigatzeko. Barras. Hori bat egin dork esan duen. Nik ikusi dut nuen bideo orduan, ez dut izango. Zuke zerantzun. John, lehenengo saldian trena ez da metafora bat. Dago esaten, hartu behar dugu tren bat. Ez, bueno, entiendo. Agian zen mitin amaieran, hain artean hartu behar dugu trena. Elorrioko trena. Eta erabili dute metafora bezala, ril baterako, eta benetan zeben hartu behar dugu trena. Ardantzak ez du hartuko elorrioko trena, hori seguro. Lehenengoa Otxandiano, bigarrena Pradales. Bigarren Arnaldo tegi izan zuen. Eta lehenengoa bai, debatearen hasieran esan zuen Pradalesek. Bai. Jarraitzen dugu, behar da erreakzio bat. Horrela. Gero ez da zei hau jarri. Behar da bideo reakzioa. Nik uste Bildukoak, ez? PNV-ek pikutera eraman du. Bakarrik Euskal Herrian gertatzen den zerbait da, derrepente gauza gaitzi jutea, PNV-eren erruz, eta behar dugu reakzio zehatz bat, ez? Bai, zuzena, behar da. Nik harrapatzen dut azkenean, Bueno, ez dakigu zehatza den erreakzio hori, edo behar da erreakzio bat. Nik nahiago dut horre airean ustea. Lehenengotz. Unik, badauka atzean, osea, esaldia jarraitzen du, ez da, lehenengotz. Lehenengotz. Ez, baina esaldia jarraitzen badut, orduan bai asmatuko duzuela. Lehenengotz eta bigarren... Lehenengotz... Osea, da eraikitzeko... Pradalesi zaio aterako lehenengotz, esatea, ez? Ez zaio laterako? Ez dut uste. Ez da bere euskalkia, ez? Hori ez da euskalki bat, ez?
Ez da euskalki bat. Nik esango EAJ-ko norbait dela. Ba ez dakilako hitz egiten. Nik bilduko norbait esako nuke. Bilduzetako bat. Ba, hau Otegik erabiltzen duen formula txiki bat. Bai? Ez dakit nik bere euskera jaso batean hitz egin nahi duen, edo euskalkien azte baten... Niretzako bada jasoera Bai, bada jasoera. Transmititzen dit, Baina niri, ez dakit, niri transmititzen dit, hori jasoa izan nahi eta ez lortze hori. Da, gero PP-koak esaten dauen moduen Bildusek, PNVsek, Podemosek. Ba, pixkat vibes berdinak emoten doztaz. Vibesak. Nahiko anglo, na? Bai, parlante. Bai, vibes, cringe, Plurilingüe. mood. Ez nago hautezkunde moodean. Hau, gure aitaren etxea osakidetza da eta defendatuko dugu. Pesoekoa, no? Nola? Ez que ikusi nuen esan zutela zeo zer, no? Baina perkal. Nahiko gogorra, osea, aresti... Utzi aresti bakean, mesedez. Utzi aresti bakean, hasi. Mesedez. Aigen altu zuaipuak ardantzari, baina arestiri ez. Hori, claro. Ba, nik esango dut bildu esan zuela, ez? Esan dut, ja, erantzuna. Queda pesoekoa. Pesoeko. Benetan? Eren itxasok esan zeban. Benetan, Bai. Bale, eta azken biak, bate hola nahiko gazteek ekarpen handia egin diez zaiokete euskal gizarteari belaunaldi honetan sinisten dugu. Hau da, zuzenduta, ba, imagino, ba, ez da, gazte hori. Ez dago azken. Nori bestela. Bildu. PNVek. Benetan? Justo txaloko batera nikoan. Twitterrean jarri du. Ados. Padralesek. Eta hau azkena, guztiz azkena benetan, lo prometo. Erori garen guztietan jaiki gara, eta borrokan jarraitu eta berriz iritsi. Irabazi arte. Buah, me quiere sonar... Azkena itxidez zaiena da. Bildu. Porque PNV está inoiz erori, como tal. Ba, esaldi honen sortzailea da, nadie más y nadie menos que John Maia. Jarri barri John Cenaren abestido, zerbait. John Maia aretikeko garaipenari buruz. Oso ondo, John Maia. Bere iritzia barri horri buruz ere bai. Eta, bueno, nik honekin konprobatu aldut, bueno, guztiz ezberdinak direla. Bai. Eduki aldetik oso esaldi beteak direla danak. Ez dagoela ordudarik inun, orduan, bueno. Ondo. Eta apur bat aurrera egiteko, de hecho, ikusita lehen aztertu dugu. Haien programan ez dago aldaketa funtseskorik, erabiltzen duten izkera ere gero tantzekoa da, erabiltzen duten iruditegia, eta orduan, zuk ere aipatu duzu, kringean jartzen duten indar guzti hori, gazteekin konektatzeko erabili behar dituzten erreminta horiek, zuk esan duzun bezala, ematen du, gazteok tontoa garela, eta gurekin politiko hitz egiteko modu bakarra dela, haber lortzen duten gurekin konektatzea, modan dagoen meme formato batekin, serie bateko referentzia bat egiten, bideojoku batekin. Ez nik uste ez dela hainbeste, bueno, badela, uste dutela gu tontoa garela, edo baizik eta nahi dutela hori, gazte boska horrelako izatea. Era bat despolitizatu. Bai. Eta, bueno. Errezago delako, normalizatzen duzu bota ematea batea besteari, eta listo. Horrekin nahiko bazailako. Hain politika oinarritzen da, laburtean behin hori lortu, eta ondoren gestionatu. Orduan, abiatzen dute, elkarren gantiko eraizteko eta boto gazte eta erakarrari hori lortzeko, makinaria oso bat, zuk lehen ondo deskribatu duzuna, eta niko ekarri ditu link batzuk, jungoarela jartzen audioak eta komentatzen, haber zer iruditzen zaigun. Ez ditugu landuko antzinako kanpainetan egondakoak, porque hori ja nahiko lehen komentatu dugu eta nahiko farregarria zen, baina esan dugun bezala PNV modernizatu da, eta horren lehenengo adibide bezala jarriko dugu, haber ez den gaizi jartzen, ondo. Yo vengo a la Berri Eguna, aunque llueva. Neu a Berri Egunera noia, abertzalean aselako. Sí, yo voy a la Berri Eguna y no tengo 80 años. Hori zuna, Ni Aberri Egunera noa, eta ez dago Aberri Egunik ondorengo jairik gabe. Yo voy a la Berri Eguna y toda mi cuadrilla también viene. Bai, ni a Berri Egunera noa eta Baskalostean, evidentemente, Joseina Gas y les cojo. Joseina, traidor. Sí, voy a la Berri, y claro que alguna vez me he quemado la nariz durante el meeting. Ni a Berri Quemarse la nariz durante el meeting, hori da, haien sakrifizio politikoa. Era noia, bertoko giro itzel hori ez galtzeko. Sí, yo vengo a la Berri Eguna y no me obligan ni mi aité ni mi ama. Bai, Excusatio non petita, accusatio manifesta, jaun Andreok.
Espaldien ikusi ez egoten naz. Bai, bua berrigunera goaz, eta zu? Vale, básicamente, meme hori de, sí, claro que... Bueno, ez dakit, niri ez dit grazia niri egiten, eta erabiltzen dute konektatzeko, zugu lortu dutela, konektatzea norbaitekin. Ez dakit. Gainera, hartu dituzte, ez dakit, partidoko gaztenak, ez dira gazteak, hori esan behar da. Nik uste ez direla, sare sozialetan batzutan bai nik pentsatzen dut adin muga bat jarri beharko zela, eta nik uste denek gainditzen dutela. Bai. Eta gero ere, da, euren politika da akto sozial bat. Nik uste dut, ez dakit zer egiten duen egiko ez dakit militanteak deitu aldiren, baina egingo dutena da, irabazten dutena Sabin etxera joan jorragoia botatzera, sudurra erre eta eman txapa igual jendeari hauteskundeetan bozkatzeko. Ni orduan ikusi nituen kartel batzuk jartzen eta gero selfie bat ateratzen kartelekin orduan. Ados, ikusi ditugu PNV-koak meme bat hartzen eta haiena egiten, Ezkerra Abertzaleak ez da liberatzen, eta Ezkerra Abertzaleak eukidu ere gaztentzako bideratutako mitin berezi bat, Ernairen topagunea, eta hor ere ez dute zalantzarik eduki, eta kanpora begirako komunikazio guztia oinarritu dute meme aktual batzuetan, eta adibidez, meme berdina. Gazteon eskutikera etorri naiz, eta noski ez naizela dutxatu. Gazteon eskutikera etorri naiz, eta noski maitatu duala iratzargailua. Gazteon eskutikera etorri naiz, eta noski sartu naizela lokatzetan, barruraino. Gazteon eskutikera etorri naiz, eta noski jandu bandaren euneko 50 pizza izan dela. Pizza kongelatua. Gazteon eskutikera etorri naiz, eta noski itzaletara joan naizela. Peio txandean itzaldia. Jendea dago lotan. Gazteon eskutikera etorri naiz, eta noski badakidara. Eta honekin ez dugu esan nahi, eta de hecho gu hemen egotea eta ton honetan hitz egiteak, ez gaude memeen kontra, memeek balio dezakete jendearekin konektatzeko, ja gazten artean dagoen izkera bada, baduela ere bere potentziala, arriskua da, zure komunikazio guztia oinarritzen duzunean, meme bitartez jendearekin konektatu, Ero zer gutxiago esan. Eta zure jardun politikoa sare sozialetara mugatzea. Esaten zuen Ernaik aurrekoan bilduren mitin horretan. Igual gazteok esaten dute, gazteok ez daukagu politikaren gatiko interesa. Gu agian ez goaz kanpainetara, gu agian ez goaz mitinetara, baina guk politika egiten dugu Instagramen bitartez, TikToken bitartez, ulertzea politika egiteko modu bakarra hori dela. Esaten, Insta bitartez, TikTok bitartez, eta hemen gaude. Eta horren agertzen dira guztiak eta bozkarekin. Guzti zarro esaten dute gainera, eta hori meme horiek eduki zuzteko erabiltzen da bez. Ez da, guk zuek esaten zenuten lehenengo saioan ere, guk hau erabiltzen dugu, igual hizkuntza pixka bat informalagoa edo dena delakoa, baina edukia argi daukagu. Ez gara mugatuko bakarrik holan parrean. Eta gauza bat da eduki politikoa erraztea, eta beste gauza bat da printzipio politikoak bertan bera ustea. Ez badago printzipio politikorik eduki baten baitan ez du esertarako balio. Eta topaguneko kontuan iruste oso zaiderazgarria da, horratzeko interes politikoa zertara bideratzen den. Desplegatzen dituzte hainbat meme, hainbat horrelako formato de narrazio batzuk egin ez dakit zer, eta gero transmititzen duten ideia politiko bakarra kanpora da, 21ean boska gaztea etxe beldurentzako izango dela, eta jarraitzen dute likatzen botante espolitizatuaren irudu guzti hau, politika instituzioetara mugetzaren ideia guzti hori, eta bar. Vale. Komunikazioko obra maestra bat eskaini digu Padralesek, eta izan da simulakrozko txoni batzuk kontratatu dituela berarekin argazki batzuk ateratzeko, eta ikusi ez duen entzat ezabatu dutelako jarriko dugu hemen. Hau bai izan da pradeada, Padraleadita. Mitin batean, ez dakit hasi edo amaitzen ari diren, eta mikro hartu baino binezka gertu dira zuzenean lehendakari gaiaren bimuzu. ¡Hala! No. ¡Ánimo! Luego sí, cuando acabe... Fijo direla mamariagakoak. Cuando acabe de hablar. Argazki bat eskatu dira eta selfie bat aterako du. Bai, izar bat izango balitz bezala. Pedro Sánchezen flowa kopiatzen nora alkandora erdi irekia. Bueno, total, evidentemente gezurra zen. Eta rekulatu behar izan dute. Kable jasoketa, Kable jasoketa zitalena. Rekulatu duten bezala, konturatu direnean, jarri dutela makinari guztia. Bueno, Minecrafteko ez dugu jarriko, baina komentatuko dugu. Egin dute bideo bat, saiatzen konektatzen txabalilloekin Minecrafteko bideo bat egiten, eta ni oso gadoz, ni
Minecraft asko gustatzen zaidalako. Zaizu edo zitzaizun. Bere garaian asko gustatzen zitzaidan. Es que da era Internet Explorer, porque ya Minecrafta gaur egun... Niretzako oso jogu... Minecraftera ibiltzen diran gazteak ez dute bozkatzen. Esan nahi dute, ez daukate adinik bozkatzeko. Claro, ez dira horretaz konturatu. Dira, urrengo hauteskundetara pentsatzen, 4 urteko txabalilloetan... Eta egin dutena da kutrada bat. Zuk lehen aurkeztu duzu zure burua Zumarreko entzat, nik aurkezten dut nire burua PNV-ren txat, kontratatzen manaute, eraikiko dut, uste madiate Ajurianean sartzen, eraikiko dut Ajurianean Minecraftean goitik bera, Gernikako arbola jarriko diet, Sabinetxea, Padralesen 8 metroko retrato hori, berraikiko dut, bideozko zobea egiteko, ez que ridikuloa da. Deskanpatu batean ikurriña bat lurrean botata, eta eskin rantzio batek... Iberdrola, Petronor, nada. Incluso Illeta. Ileta jarriko dugu. Agian respawnatu da, Ajurianeako ohe batean. Bueno, kontua da, PNV-ek egin dituela hor bideo txistosoak, Pradales, beti gertatzen zait, ditu da zuik Manol, bideo hori, Antxustegiren bideo txistosoak, konturatu dira, aztu dutela haien botante benetakoa direla herri honetako viejoak. Eta orduan, Pradalesek egin zuen bideo hau, kriston txantaje emozionalarekin behartzen gazteoi, ja gazten botoa lortu dutelarik esan diote gazteak, orain zuen lana da, juna mama bizitatzera, eta zaila zuen. Hoy quería contaros una historia. Sabéis que la campaña hay mucha salsa que está en las redes sociales, los memes, los vídeos, pero todo eso a veces a nuestra gente mayor no le llega, no sabe ni que existe. No sabe ni que existe. Es una cosa. Cogéis un día, hacéis una visita, le dais un muso enorme a mamá. Que no falte. Les enseñáis las cosas que está haciendo Imanol. Por ejemplo, contratar... Bueno. Opa, soy Imanol. Pedernales. Este queda guapo, Me ha pasado toda la vida, así que mejor me llamáis Imanol. Y si no lo tienen, se lo mandáis por WhatsApp para que lo vean, para que sepan las cosas que estamos haciendo en campaña y para que también la compartan con otros y otras personas. Inbotanteekin, grupos de WhatsApp. Uy, amama baten irudi... Estokeko amama. Bai. Hori oso gorra, jarri zure amama, ez bilatu amama zen estok. Vale. Ez gainera, ez da lehenengo, ez da bakarra itzen da biela hori, nik ikusen nuen, ez da ginola itzen dan tipa, PNV-ko tipa bat berba itzen Ignacio hori buruz, Ignacio da itxona bat, geratu dala bakarrik. Historia bat asmatzen. Historia bat, asmatzen, bai nik, ez dut uste hori... Ondo. Nik ez dakit, ez dakit nola ukialden, Urkullu eta honen artean, ezin dauki karisma ingutzi, ematen hauek bai direla NPC, ematen du gobernuko asmakuntza bat jarri dutela jendea, dira robot batzuk. Bai, PNV aztu da bere botante ofizialaz direla agureak eta atxoak, esango dugu. Historikoki horrela izan da, edo estadistikek hori diote, dirudienez. Bilduk ere ez du kanpoan utzi bere botante ofiziala dela Erasmusen dagoen gaztea. Eta egin du bideo bat, espreski Erasmusen dagoen gaztearentzako. Dena arraskatu behar da. Urrunen dagoenare, eta ikusiko dugu. Kaixo, Erasmusa egiten ari zara, mezu hau zuretzako da. Edo besterik gabe aldi baterako atzerrian bizi zara, mezu hau ere zuretzako da. Dakizuen bezala, gutxi barru aldaketarako zita garrantzitsu bat dugu. Apilaren 21, gorde ezazue buruan. Eta hau, azpimarratu nahi dut. Izan ere, ni Argentinan ikasten egon nintzenean, Euskal Herrian pila bat gertakari garrantzitsu eta historiko gertatu ziren. Eta ni Argentinan gozatzen ari banintzen ere, herri miniez bizi izan nuen hori guztia. Ziklo historiko baten aurrean gaude. Horregatik, eskatzen dizuegu, zuei ere, naiz eta atzerrian aldi baterako egon, eraldaketa momentu honen parte aktibo izatea eta zuen alea jartzea. Horregatik, kaina eta kaina artean bada ere, mesedez, atera ezazue... Ziklo historiko aldatuko da, eta zure egin beharra da, kaina eta kaina artean, gogoratu, alma, papeleoa, la cartulina. Eta jun, konsuladora, ez dakizien, sartu, eta ja, aportatu duzu ziklo historikoan. Zure izan da erabakia, eta aldaketea. Zenbat ikasle egon aldira Erasmusean oraintxe bertan munduan zea? Eundaka batzuk izan dira, ez? Bai, egia da. Eta bidali dabez hor, dau beste bideo bat, bidali dabez 3 tipa, hor, pues ez dakitzen presupuestoak bidali dabez. Egia da, Latinoamerikan, gira bat egitera. Bai, ondo. World Tour, Bildu World Tour. Bale, orduan, errepasatu ditugu berezeki PNV eta Bildu, baina PSOEkoak ere,
pues badakite bideoak editatzen, eta de hecho esan dute, gure apostu izango da, TikTokeko abesti famatuak aprobetsatzea, jende horrela gelditzen den ikustera guk planteatuta daukaguna. Eta kaina eta kaina artean ematen du editorak ere, bueno, apur bat motibatu direla gehiagi. Ikusi, momentu hau. Nahi dutena da, nolabait, alako zaska sentsazio bat zertu, eneko onduzak, sekulako zaska bat zertu izan balio bezala, ez dakit behar izena, baina bildukoari. Deberían aclarar cuál es su modelo también después de que pase el 21 de abril. Creo que la ciudadanía merece saberlo antes de ir a votar. Tiene una buena oportunidad aquí mismo, ahora mismo, para condenar la violencia de ETA y probablemente abriera usted un nuevo tiempo en Euskadi. Venga, oso, zaska galanta, eta motibatu dira musikaren asunto horrekin, eta adibidez, hau da, haien politika industriala, gazteoi aurkezteko modua da. Bideo bat, eneko ondeza, beste gabe, eltzen toki batera, eta deskribapena jartzen du. Gaur, aurkeztu dugu, gure politika industriala. Eta politika industriala, hau. Hostia, hori hormoa da. Hau ba, venga. Aurrera, industria, venga. Urrengoa, venga. Bueno, hau da pesok eskintzeko duena. Bat festa industriala. Industrial techno jarriko dute. Hombre, es que la enekoneta, segon bar dira juerga bat. Oe, enekoneta barruan musika du jarri. Venga, gaur Eibarrera. Politika industriala. Barruraino. Dapak egiten doi ez bideo. Iepa. Enekon duza koreografia bat egiten. Vale, Peperen inguruan ez dute zer aurkitu. Nuevas generaciones, baina ez dute TikTok edo poca de nuevo. Egin dutena da, euskal tipografia txertatu haien leman. Ikusi duzu, bilduko egiten du hori apur bat, zen izan zen lehen hori egiten Euskal Herrian, Pello Reparaz. Eta Pepek esan du, zein da hemen gazteen idolua. Pello repampas, eta orduan P egin dute, osea, A abiertos, bueno, euskal tipografia erabili dute, eta hori izan da haien modernizazioa. Lehen aipatu ditu beste partiduenak, hau izan da nire repasoa, de highlights. Askoz gehiago zitezken, la Enekoneta, Minecraftekoa, Podemosekoaren Spotifyko lista, hori ikusi duzu, Pues, Pedro Sánchez famatua, bueno, lortu zuen alako viralizazioa, Taylor Swift entzuten zuela deskubritu zelako, ba, de repente, Podemosekoak entzuten du Nati Peluso, Becky G, Chill Mafia, Eskorbuto es la polla records, bueno, sin más, ez dakit. Daude saiatzen arrezkatzen edo zintokitatik, ditu bi jarraitzaile, lista de reprodukzio horrek Spotify, eta bat, argazkiaren gatik ezagutu dela listetan doan Podemoseko, Euskal Herriko gisa joaitariko bat. Vale. Eta honekin amaitu da zatitxo hau. Bueno, joan da Mikel, joan da gure Pello Txandiano, hartu behar zuen industria berriaren trena, itzaldeko, bueno, 6etan, zerbait esateagatik. Vale, repasatu du Kringarena, eta fregarria izateaz gain, zamar dugu dela, tristea. Nola rebajatu den maila politikoa, eta nola oraintxe bertan jokoan dauden alderdi guztiei ematen duen guztiz balio zaiela, pues hori, botantea izatea sujeto bat, ez duena bereziki arrazoi politiko batik ematen bozka, baizik eta lortu dutelako nola baitaiekin konektatzea, eta dinamika horrek sustatzen duena da, bai bozkatzen duena despolitizatzea, eta baita ere bai, eta hori da guk azpimarratu nahiko genukela, desatxekimindu politiko bat. Guk hemen seinalatu baditugu bai politika instituzionalaren mugak, bai gaur egun horra gertzen diren alderdien mugak, nola parte hartzen duten marko guztiz mugatu horretan, guk sustatu nahi duguna ez da desatxekimindu politiko orokor bat. De hecho nahi duguna da sustatu politizazio bat hortik abiatuta. Ikustea hor existitzen diren erreferente politiko horiek inondik inora ez diotela aterabide bat emango kapitalismoak suposatzen duen injustiziari, eta hor eman bar dugula erabaki bat, autu bat egin bar dugula benetan politikoki antolatzera, izango dugu. Eta guri izango digute, igual ematen dugu dela barre egiten alderdi guztietaz, sustatzen dugula despolitizazioa soilik sustatu daiteke alderdiez barre egiten, ulertzen badugu politika dela politika instituzionala. Eta despolitizazioa, de hecho, sustatzen dute alderdi politiko guztiek, saltzen dituzten promesa faltsuekin, saltzen duten, jendeak dauka konfiantza bat eurengan, ikusten du politika instituzionalak ez duela ezer ulertzen, eta eurek dira lehenengo errudunak benetan jendea despolitizazioa itxura erradikalago bat hartzen dutenean edo hitz egiten dutenean politikazio beharraz, gazten politikazio beharraz, elikatzen dutena da, pues hori, jendeak sentitzen dituen eta guzti zilegia diren aldaketan nahi horiek, izan gazte hori bereziki dirudenez eragiten digu, pues hori,
Zalantzarik gabe gainean daukagu suntziketa ekologikoaren asuntoa, osasun mentalaren asuntoa guztiz kezkagarria da gure belaunaldian, baina jende honek politika instituzionalak egiten duena da kezka horiek hartu eta nolabait txertatu, berriro ere politika instituzionalaren dinamikan eta horrela neutralizatu, osea, anulatu. Orduan gu politika esaten dugunan da, antolatu behar garela, benetan defendatzeko irtenbide bakar, irtenbide bakarra. Eta aldaketa erreal bakarra. Dela langile klaseak, benetan lehenengo aldiz historian ez, baina langile klaseak eukitzea erabakitzeko gaitasuna. Agian esango digute, sois unos utopistas, zarete flipau batzuk, zer uste duzue, utopikoa dena benetan da pentsatzea kapitalismoaren kudeaketaren barruan aurkitzen dela bere suntzipena. Beste guztia, politikan markoietatik kanpo egitea saltzen da, izango bagina bezala unos locos, guk pentsatuko bagenu bezala egiten dela gauetik egunera, eta badakigu ez dela horrela egiten, baina ez da alternatiba bakarra. Hori da, eta gu hitz egiten dugunean politikan parte hartu behar dugula, politika egin behar dugula, ez da botere burgesean parte hartu behar dugula, da? Botere propio bat erekitzaren behar. Eta hor ikusi dugu, EHK-aren kanpaina, da orokorrean mugimendu sozialistaren printzipio lema orokor bat ere badena, langile boterearen eraikuntzarena. Da langile boterea eraikitzeko, edo kontrabotere hau eraikitzeko, politika hori eraikitzeko, ez da nahikoa, hori, urtean behin botoa emango dizun pertsona galdortzea. Behar duguna da, eta horretan da erabaki politiko bat, konpromisoa, batasuna, elkartasuna eta jardun politiko erreal bat. Eta politika ez da kaina eta kaina artean egiten den gauza bat, edo sare sozialetatik bakarrik egiten den gauza bat, porque gazteak ez gara idiotak. Eta gazteok badaukagu edo behar dugu eukitzea politikaren ulerkera bat, eta gazteok badaukagu zeresana, benetako zeresana erabaki politikoetan. Eta ez gara idiotak eta zentzurretan konturatzen gara, adibidez, suntziketa ekologikoaren auzian, gauza ez dela aldatuko, eta gainera, ez da aldatuko partidu bat edo beste, eta gainera, dauden partidu guztiek demostratu dute, egiten duten bakarra dela, gure territorioa saldu, enpresa batzuei edo bestei. Hau da, suntziketa ekologikoaren irtenbidea ez da alderdi bat edo bestea, da, naturak uste izateari, merkantzia bat, zeinarekin enpresek, alduten negozia egin. Eta berdina beste esparru guztietan. Lehen eman dugu etxebizitzaren nauzia ez da gaindituko 18. promesarekin. Esan dute etxegabetzeak amaitu direla eta ikusi ditugu etxegabetze violentoak eta ez violentoak gertatzen azkenengo hilabeteetan asako. Hezkuntzaren auzia ez da ebatziko bozkatzen alderdi politiko bat bestean on gainera mandatu guztiak datozen Europatik eta dagoen finkatzen sistema bat guztiz bideratuta etorkizuneko langileak izatera ikasleak osasun mental kaskagarri batekin kriston lanordu edo ikasketa ordu sartzen eta bar. Behar dena da benetan horretatik kanpo egongo den botere batera ikitzea. Edo gerraren auzia, ikusten ari gara nola ari den tentsio igotzen izugarri, Palestinako genozidioa izaten ari da precedente gabeko sarraski bat, eta hori ez da geldituko alderdi batek edo bestek promesa bat egiten duelako. Ez direlako konsekuenteak ez da haien buruarekin, eta haien politika oinarritzen bada Europan ekonomia gareagotzea horrek behar du hainbat fenomeno gertatzea, imperialismo bezala ezagutzen ditugunak. Hori bakarrik alko da geldiarazi, langile klaseak bere interesak diren horiek defendatzen baditu era antolatuan. Eta ere, Osakidetzan dauden kola guztiak, Osakidetzan dagoen kolapso sanitario guztia, argi eta garbi ezin da egin, edo ezin da inbertitu Osakidetzan alderdi politikoak atera behar badituzte, edo nondik gaztuak eta horregatik dauden gerran finantzatzen eta bar. Hau da, ezinezkoa da, gaur egun dagoen kudeak eta ereduaren baitan eta eredua bera, kapitalismoaren funtzionamendua bera da, ezinezkoa da Osakidetzaren kolapsoarekin amaitzea adibidez. Hori da, eta auzi guzti hauetan benetako aldaketa nahiko bagenu, eta aldaketa horri iraultza deitu nahi badiegu, behar duguna da langile boterearen eraikuntza. Eta politika egitea guk zer deritzogun da, prozesu politiko bat elikatzea, zeinak gero eta indar eta gaitasun gehiago pilatuko dituen. Eta programa honekin amaitzeko, alderrikapen guzti hauekin bat egiten duen mobilizazio batera gonbidatzen dugu hemendik, dela maiatzaren batean, Bilbotik, ordu batetan, bihotz sakratuko plazatik, langile klasearen egun internazionalean, benetan jarraitzeko sustatzen langile botere bat, aurrean daukagun zabor guztiari aurre egingo diona. Belarri Jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Aloha,